Kaixo laguna, ongi etorri Europa Ezkerretik saio berri batera. Eta ongi etorri ere bai, eta eskerrik asko gaurko saio honetako bi gonbidatuei. Eskerrak Cornelia Ernst eta Iker Casanovari gurekin egoteagatik. Europa Ezkerretik mainguruen helburua Europan eredugarriak diren politikak maigainen jarri eta Euskal Herrian horiek aplikatzeko aukerak esploratzea da, dakizuenez. Eta saio honetan, industria politika gaia jorratu nahi dugu. Euskal Herrian sektore estrategikoa izan da azken hamarkadetan, baita gaur egun ere, baina azken urteetan hartu diren hainbat erabaki politikok industriaren pisua galera ekarri du gure ekonomiara. 24 kakots bikoa da egun, 2008an 28%koa zen bitartean, ez? Ia 4 punturen galera ekonomiaren pisuan industrialdetik 10 azken urteotan. Industriak besteak beste enpleguaren sostengua suposatzen du eta beste sektore batzuekin alderatuta kalitatezko enplegua bermatu ohi du gure herrian. COVID-19ak gainontzeko sektorei moduan erronka handiak ekarri dizkio industriari eta aurretik ez zituen erronkak azaleratu eta azeleratu ditu eta Euskal Herrian zein Europan egun erronka horiek zeintzuk diren identifikatuko ditugu gaurko saio honetan. Urri guztiari buruz aritzeko esan bezala luxuzko bi hizlari bildu ditugu. Batetik Cornelia Ernst, how are you, Connie? Cornelia Ernst doktorea da, hezkuntza zientzietan, eta Alemaniako Die Linke alderdiko Europar diputatua da, 2009-az geroztik. Industria, ikerketa eta energia gaietarako batzordeko kidea da, Europako Parlamentuan, eta askatasun zibiletako justizia eta barne gaietako batzordeko kidea da ere, bertan Bruselan. Aurrez, 1988-az geroztik, Saxoniako Parlamentuko kide izan da, eta lander horretako Die Linkeko presidentea 2007-2009 urteak bitartean. Eta bestetik Iker Casanova, idazle eta analista politiko lanetan aritu da urteetan, eta 2014-az geroztik Gasteizko Legebiltzarreko kidea da. Bertan, garapen ekonomiko eta azpiegituren ogasun barkatu eta aurrekontuen eta merkataritza kontsumo eta turismo batzordetako kide izan da, amaitu berri den lege egintzaldi honetan. Eta beraz, gehiago luzatu gabe mainguruari ekingo diogu. Iruditzen bazaizue, gai batzuk proposatuko dizkizuet, eta bakoitzak 5 minuto izango duzue zuen ideia nagusiak azaltzeko. Lehenengo galdera honetan, desindustrializazio prozesuak ikutu nahiko genituzke. Zein nolako garapen izan dute desindustrializazio prozesuek zuen herrietan. Eta eskatuko nizuke, koni zu hasteko, azaltzen egoera Alemaniako perspektibatik eta erlazionatzen Europako begiradarekin ere bai mesedez. Koni, nahi duzunean. Eskerrik asko, Fernando, eskerrik asko gonbidapen honengatik, saioa oso interesgarria iruditzen zait. Gustatuko litzaidake Europako Parlamentuko kide gisa hitz egitea. Aztertzen badugu ze estrategia dagoen Europan industriari buruz gauza asko jar daitezke mahai gainean. Ze horre guztiak zer ikusia du 35.000 enplegurekin Europan. Eta 80%-ak ere gainera zer ikusia du enpresa txikitertainekin. Beraz, gainera neutraltasun klimatikoarekin ere du zer ikusia guk lortu nahi duguna 2050-erako. Eta beste gai batzuekin ere bai, begibistan denez gero. Beraz, estrategia bat behar dugu enpresa txikita ertainentzat Europan, sustatu egin behar dugu berrikuntza, ikerkuntza ere bai, osasun arloan ere, esate baterako. Eta hori guztia behar-beharrezkoa dugu COVID-aren krisia alde batera utzita, haren mende egon gabe. Ze COVID-aren krisiaren ondorioz, prozesu hauek guztiek asko zer garrantzi handiagoa hartzen dute. Baina prozesu horre guztiak hor jarraitzen zuen eta zegoen krisiaren aurretik. Beraz, hori da, aztu ezin
dugun zerbait. Eta gustatuko litzaidake Alemaniako ekonomiari buruz hitz egitea gaur egungo ekonomia zein zuzen ere. Ikusi genuen, ekonomia euneko bost jetxi dela 2020an. Joera hori ere ikusi dugu beste estatukide batzuetan, Europar Batasunaren barruan. Berazeko esportazioak ikaragarri jetxi dira. Eta horrek ere badu bere eragina beste estatu batzuetan, Europar Batasunean. Horretaz, konturatzen gara. Eta horretaz, jabetzen gara noski. Izugarri jaitsi dira ere esportaziori egindako salmentak, datua 128koa dela ikusten dut, eta horrek eragina du bereziki, eta batez ere industrian, industriarloan. Eta argi dago hori ere ez dela zerbait berria. Ez dela ezagutu ez dugun zerbait beste garai batzuetan. Beraz, beherakada handi hori, esportazio salmentek izan duten beherakada handi hori azken asteetan, 142ra ere iritsi dira, eta hori oso zifra altua da. Alemanian industria kimikoan esate baterako, industria kimikoak eragin handia izan du, COVID-aren eragin handia. Gainera, automobilaren industriak, industria elektronikoak ere, pandemiaren ondorio latza jasan ditu. Eta arazo hau gainera azten ari da, ez da hemen gelditzen, areago doa. Eta bidaiarien trafikoa ere erori eginda, erabat, 187 jetxi da konfinamenduaren zehar, itxialdian zehar, eta horrek eragin handia izango du industria arloan, noski. Eta ezin dugu horrela jarraitu, egoerak ezin du horrela jarraitu, konturatu behar dugu, egoera zein den, eta aukera gisa ere hartu behar dugu gauzak aldatzeko. Aukera ezinbestekoa. Ze Alemanian gaur egun privatizazio prozesu batean sartuta gaude, gero eta esportazio gehiago egin nahi izan ditugu, hori da joera nagusia Alemanian. Baina, nik uste dut, hau aukera ezin hobea dela gauzak aldatzeko. The current situation is there like déjà vu. Egoera estatu federal berrientzat, 1980ean Alemanian sartu direntzat, deja vu antzeko bat da. Zergatik, Poloniatik oso gertu daudelako, Txekiako Errepublikatik ere oso gertu daudelako, sartu ziren azkenekoak, eta sentitzen ari dira hau ere aurretik ere bizi izan duten zerbait dela. Ez zaiela berria, 1989 aurretik bizit izan dakoa, Alemania berrelkartu aurretik, lehen esaten zitzaien privatizazioak salbatuko zuela ekonomia, hori esaten zitzaien. Eta horrela aldaketa errotiko bat gertatu zen garai hartan, Alemaniako eskualde horretan. Errepublika demokratiko Alemaniarrean, bueno, hau deja bi antzeko bada, ez da ezer berria. Gauza hauek jadanik aurretik bizi izan dira, baina guk eman behar digu erantzun bat, gaur egungo garaietatik gainera eman behar digu erantzun bat, berrikuntzatik eman behar diegu erantzun bat erronka hauei. Badira Alemanian funtsak, badago dirua industria arloari laguntzeko. Baina hau arago doa, hemen ez da bakarrik funts batzuen kontua, hemen gauza askoz ere korapilatxoagoa da eta askoz ere larriagoa da. Ez da funts baten kontua besterik gabe. Ekialdeko Alemanian industrializazioaren gorakada ikaragarria gertatu zen garai horretan, baina orain estutu egin behar dugu, beste bira bat eman behar diegu egoerari, enpresei lagundu egin behar diegu enpresa txiki eta ertainei. Garai hartan Deutsche Mark
Mark bati buruz hitz egiten zen, Marko Aleman bati buruz, baina orain aurrerago egin dugu, urrats bat gehiago egin dugu, moneta, txampon, batasun horretan, eta beste termino batzutan pentsatu behar dugu. Ulertu behar dugu, oso ondo zer gertatu den azken 30 urtean, eta horrela erantzun bat eman ahal izango diogu gaur egun bizi dugun egoerari. Eta the first plasma furnace was used there, 5,000 workers were working there, and after reunification, Thyssen wanted to buy the factory. Ni gogoratzen naiz enpresa baten kasua, etortzen zait gogora. Erreunifikazioaren ondoren, korporazio handi batek erosi nahi izan zuen enpresa hau, eta prozesu horretan, erosketa prozesu horretan gauza asko gertatu zen, eta horretatik asko ikasi genezake adibide honetatik hain zuzen ere. Nire eskualdeko kasu bada, tokiko kasu bada, baina nik uste dut tokiko mailatik asko ikasezakagula ere industria mailan. Ze horrek oso adibide egokiak ematen di dizkigu egoera ulertzeko. Garai hartan mundua ikusten genuen mendebaldeko eta ekialdeko Alemania balitz bezala, orain mundua guztiz bestelakoa da, terminoak izugarri aldatu dira. Baina egoerak eskatzen du ere erantzun bat ematea. Dresdenen nire eskualdean iraganean manifestaldi ugari egin dira lan baldintzen alde, langileen alde, komentatu dudan prozesu horretan guztian. Ni uste dut eta esango nuke garaia horiek baldintza desberdinak zituzten garaiak zirela, orain beste une batean gaude. Garai hartako industria etzen garai ontakoa, gizartea ere aldatu egin da. Eta nire eskualdean gauza asko pasatu dira. Gauza ugari pasatu dira, Saxonia beti egin da mehatzaritzari emandako eskualde bat, ikatza ere landu dugu, izan dugu gure eskualdearen barruan, eta Poloniako mugatik gertu, eta Txekiar Errepublikako mugatik gertu. Beraz, ikatza oso garrantzitsua izan da. Identitate bat sortzeko, herri identitate bat, eskualde identitate bat sortzeko. Gure ikur nagusia izan da, beraz, ikatza eta ikatzaren ekoizpena. Baina orain, esaten ari naizen bezala goazak aldatuz joan dira, orain badakigu mehatzaritza hori babestu egin behar dugula, babestu behar dugula, baina aldaketa klimatikoa ere hor dugu eta ingurumena babestu behar dugu. Mehatzeak isten joan dira, urteen poderioz, eta horrek eraman gaitu beste egoera batera. Industriak moldatu behar izan du. Badira batzuk eskualdetik alde egin behar izan dutenak. Eta nolabait trauma antzeko bat sortu da eskualdean horri dagokionez, baina hori orain arte izan da. Ze orain ere aldaketa klimatikoa dugu eskuartean gure aurrean, eta berriz ere aurka egin behar dugu beste erronka bati. Eta denok pentsatzen dugu, nola egingo dugu oraingoan ere, ze konponbide emango diogu arazo honi. Baina erabat sinetsita nago, eskualde honetatik gai izango garela konponbide bat aurkitzeko. Iraganean egin genuen bezalaxe. Pentsatu beharra dago, zein diren soluzio berriak, zein diren alternatiba berriak. Eta borroka egin behar dugu, defenditzeko, gure ingurumena defenditzeko. Eta gainera eskatu beharra dugu Berlingo gobernuaren laguntza estualdi honetan. Eta zergatik esaten dut hori, ba, beraiek beren ibilbidea dutelako, beren horria dutelako, eta beren aurrekontuak dituztelako deskarbonizazio prozesu honetan guztian. Beren ikuspegia dute 14 mila milioi ikatz mehatzeak isteko eta prozesu horretan aurrera egiteko. Baina ze gertatuko da ondoren, ze gertatuko da COVID-19-aren ondoren, ze gertatuko da Alemanian eta ze gertatuko da Europan COVID-19-aren ondoren? Bakar batzuek esaten dute Green Deal delakoa atzeratu egin behar dela.
transizio berdea. Batzuk esaten dute hori alde batera utzi behar dela, oraingo zitxeron egin behar dela, baina niri iruditzen zait, erabaki hori ez dela zuzena. Nire iritzi zerrealistak izan behar dugu, ikusi behar dugu zer dugun aurrean, zer erronka dugun aurrean, eta konponbideak bilatu behar ditugu egoera konpontzeko, eta ez dugu burua eskutatu behar ostruka bat bagina bezala. Eta aipatu dut ikatz mehatzen kasua nire eskualdean, Dresdenen, baina eskualde bakoitzak du bere berezitasuna eta du bere egoera horren arabera bere nortasuna ere badu eskualde bakoitzak. Eta bakoitzak moldatu egin beharko genuke gure burua aldugun moduan, baina ausardiaz egin beharko genukela uste dut. Behar bada ez da nahikoa data bat jartzea, denok bete beharrekoa, ze behar bada ezinezkoa da, baina pausu, akurratxak eman barretugu aurrera, eta jakin behar dugu zertaz ari garen izketan. Eta gainera kontutan izan behar dugu pertsonen arteko berdintasuna, adibidez Alemanian, ekialdekoen eta mendebaldekoen artean, ikusten du prozesu honetan garrantzitsua dela ere berdintasuna elementu hori kontutan hartzea, denok berdina garela, alegia. Ez dago alternatibarik transizio horretan, energia berriztagarrien transizioan, transizio berdean. Eta nik uste dut COVID-19 krisi hori kombinatu egin behar dela transizio ekologiko horrekin. Guk gainera nahi dugu transizio justua, bidezkoa, eta hori oso garrantzitsua da, eta guk hori Europako Parlamentuan defenditu egiten dugu ezkerraren aldetik, transizio justu eta bidezkoa. Justu eta bidezko terminoak niri funtsezkoak iruditzen zaizkit, pertsonekin dutelako zer ikusia. Guk behar dugu ikuspegi bat egokituta pertsona bakoitzaren beharretara eta pertsona guztien beharretara. Gainera, esate baterako, pentsatu beharra dugu ere enpleguan. Bilera ugari egin ditugu sindikatuekin eta beraz lortu behar ditugu lan baldintza duinak eta egokiak langile guztientzat. Eta diru sarrera gutxieneko batzuk langile guztientzat kontutan izan behar dugu ze ezaugarri dituen eskualde bakoitzak ze desberdinak dira bata bestean gandik. Eta gainera behar dugu parte hartze demokratiko bat gizarte zibilaren aldetik. Eta ezin dugu gizarte zibila bazter batera utzi. Elementu funtsezkoa iruditzen baizat prozesu honetan, prozesu luzea, badakigu. Jendea ez dago pozik egoera honekin. Ez dago, ase, nire eskualdean horrela da, esate baterako. Eta hori ikusi egiten da hauteskundetan, emaitzetan, ukitu egin daiteke, ikusi egin daiteke, zer zein den herritarren iritzia. Beraz horregatik pertsonengan pentsatu beharra dugu ezkerretik. Zure txanda da, Iker, zure ikuspegia, zure idei nagusiak euskal desindustrializazio prozesuari buruz, mesedez. Bai, bueno, eskerrak eman nahi dizkiot Koniri, bere ekarpenagatik, eta bueno, bera ikatzaz hitz egiten ari zenean, niri burura etorri zaidana da guretzat burdinak jokatu duela antzeko paper bat iruditegi kolektiboan, eta azken finean bi lengai oso osagarria direla biekin altzairugintza aktibatzen delako, ez, eta industria irautzan funtsezko elementuak izan ziren. Hemen Euskal Herrian burdinaren inguruko kultura bat ere sortu dugu, eta desindustrializazioa ze hitz egiten badugu, ba, konturatu behar gara bi momentu historikoetan, gure historia rezientean eman direla desindustrializazio prozesu bortitzat. Bat larogeietako hamarkadan, eta beste bat 2008ko krisia dela eta. Baina lehenengo zetabin esan behar dugu gu ona etorri gara neurri batean industrien apologia bat egitera. Eta, bueno, uste dugu mundu mailan pertzepzio aldaketa bat egon dela azken urteotan industriaren paperaren inguruan. Duela urte batzuk esaten zuten industria atzean utzi behar genuen gauza bat bazela eta etorkizuna zerbitzuetan zegoela. Gizarte batzuk harrotasunez bere burua post-industrialak
izendatzen zuten, eta gero denborarekin ikusi izan da hori akatz bat izan dela. Gaur egungo geopolitika ezin da ulertu, adibidez, Estatu Batuak eta Txinak daukaten leia hori, ba, atzean dagoen manufakturak kontrolatzeko gatazka ulertzen ez badugu. Azken finean, mundu guztia berriro ohartu delako, berriro konturatu dela, industriak balio erantzia sortzen duela, eta balio erantzi horren gainean, ba, soldata hobeak, enplegu duinagoak, eta baita ere, diru sarrera fiskalak eskuratu daitezkeela. Eta beraz badirudi, azken urteotan berriro hasi dela lasterketa bat, herrialde aurreratuen artean, berriro industriari emoteko garai batean izan zuen garrantzia. Eta gurean, Euskal Herrian, garrantzi historikoa oso importantea izan da. Industria, esan dezakegu, gure herria fizikoki eraldatu egin duela, psikologikoki, demografikoki, hirigintzaren ikuspuntutik, Euskal Herria industriak eragindako herri bada, eta nola ez, baita ere ekonomikoki, baina populazioaren mugimenduak, paisaiaren eragina, hiriak antolatzeko definizioan industriaren papera funtsezkoa izan da, 19. mendean. Industria iraultzarekin estanda bat egon zen, baina ja aurretik industria potentea zen gurean. 20. mendea Euskal Herrian industriaren eraginaz markatuta egon da, baina 80ko hamarkadan berakada importante bat eduki genuen gure sektore tradizionalak, industria astuna edo industria klasikoan txertatuta zeudena, ba, krisi sakon batean sartu ziren, bai ontziolak, bai altzairugintza eta bar, eta horren ondorioak denok ezagutzen dugu, sekulako berakada eman zen gure ekoizpen industrialean. Zorionez, sektore importante batzuk biziraun zuten, eta horien inguruan berriro ekonomia industriala martxan jarri zen, eta esaten dut zorionez, industria horrek eman diolako gure ekonomiari plus bat, eta horri esker, lortu dugu, ongizate mail altuagoak estatuaren batazbestekoarekin konparatuta. Baina esaten nuen moduan, 2008an berriro berakada importante bat eman zen gure ekoizpen industrialean. Esan behar dugu, gutxi gora bera, historikoki ia barne produktu gordinaren eren bat, Euskal Herrian industrian oinarrituta egon dela. Lehenengo krisi industrialen ondorioz berakada bat egon zen, eta 2008aren inguruan kokatu egin zen. Baina 2008an berriro beste kolpe latz bat jaso genuen, eta 2008ra jaitsi zen. Esan behar da, Alemanian ere, adibidez, 2008an ekoizpen industriala 2 puntu eta erdi galdu zituela urte horretan, baina berehala berreskuratu zuen. Krisia beste herrialdetan izan zen intensoa bai, baina laburragoa, eta ekoizpen industriala berehala berreskuratu zen, batez ere, Europako iparraldeko herrialdetan. Hegoaldean gogorragoa izan zen, eta gurean ere gogorragoa izan zen, eta puntu ateraldu gara, zeinean ez dugu berreskuratu galdutako 4 puntu horiek, eta hori oso importantea da, esan edulako berriro desindustrializatu garela. Joera horri buelta eman behar zaio, eta berriro gure potentzial industriala garatu behar dugu, esaten nuen moduan, hor balio erantzia sortzen delako, hor soldata hobeak eta lanpostu hobeak sortzen direlako, eta baita ere, baliabide fiskalak eskuratzen direlako. Eta azkenengo aipamen bat egin nahiko nuke, Korneliak aipatu du Alemaniaren barne desorekak eta heterogenedadea lurralden arabera, gure herria Alemania baino asko txikiagoa da, baina baita ere hemen ere ematen dira desberdintasunak industrializazio mailari dagokienez. Eta esan behar dugu, industriaren presentzia indartzua daukaten eskualdeek orokorrean bizi baldintza hobeak eta adierazle sozioekonomiko hobeak dituztela. Industriak hori ekartzen duelako besteak beste. Eta hemen, zoritxarrez, industria tradizionalean oinarritutako zeuden hainbat eskualdetan, Ezkerraldea kasu Bizkaian, Bilbo Handia orokorrean, Oarsoaldea Gipuzkoan edo Aiaraldea Araban, Nafarroan ere beste tokietan, atzean gelditu dira industria galdu dutelako, eta ez dutelako ordezkatu industria tradizionalari industria berrituarekin. Hor beste erronka daukagu. Mila esker, Iker, oso interesgarria. Koni, interesa daukagu jakiteko nola ikusten duzun itun berdearen garaian industriaren egiturazko aldaketa deskarbonizazioaren bidean. Mercedes, Koni, azaldu iguzu gaia Alemaniako perspektibatik, eta eskertuko nizuke aipatzea ere nola heldu zaion gaiari Europako Parlamentuko Ezkerraren taldetik. Yeah.
I think it was a long way in Germany to find the strategy. Alemanian kostatu egin zaigu estrategia egoki bat aurkitzea. Dexente kostatu zaigu gure alderdia berdeak esan genuen zerbait egin beharra genuela. Aurretik egintzenaren zerbait antzekoa, deskarbonizazioa zer esan dezaket gai honen inguruan, nik uste du zerbait beharrezkoa dela, funts gehiago eskatzen dituena. Eta apustu bat eskatzen du energia berriztagarrien alde, eta hori da nire iritzia. Zerbait egin da, baina ez da nahikoa. Esate baterako, energia fotovoltaikoa garatu eginda, eta apustu argi bat da, egiten dugun apustu garbia. Eta zenbaitetan Alemanian oso garbi esan da, helburua zela teknologia hori garatzea, baina Europa mailan araudi oso argia dago gai horren inguruan, eta araudiaren arabera ezin da teknologia hori gehiago garatu. Zergatik ez dagoelako diru laguntza ekonomiko nahikorik energia berriztagarriak aurrera eramateko eta garatzeko. Eta beraz, Alemanian ikusi dugu zaila dela aurrera egitea zentzu horretan. Behar dugu gobernuaren laguntza dudarik gabe. Eta ez dugu nahi gobernuak esatea, bueno, ikatz mehatzetara itzuli behar dugu beharrezkoa direlako, eta bar, ez dugu hori nahi. Hori ez da guk helarazi nahi dugu mezua. Behar ditugu funts gehiago, esate baterako, eta lehenik eta behin, eta bigarren ez ere esango nuke Fukushima aipatu nahi nuke. Eta aipamen horrek den dena esaten du, ze une horretan Fukushimako arazoa gertatu zenean gobernua gauza askoz konturatu zen, baina orain hitz egiten da bazergatik ez dugu apustu egiten energia nuklearraren alde esate baterako. Behar bada orain ez, etorkizunean zergatik ez, eta orain mezu hori askoz ere gehiago modulatzen ari da, garai hartan hain argia zen mezu hori, eta orain modulatze bat izan du. Beraz, ikuspegi oso desberdinak daude gaiaren inguruan, baina nik uste dut egia dela ikatza behin atzean utzita ari garela zerbait garrantzitsua egiten, ze arazo bat konponduko dugu horrela egiten badugu oso larria den arazoa aldaketa klimatikoari dagokionez. Eta hau honetarako gu gobernuaren babesa eta laguntza behar dugu, zalantzarik gabe. Baina ez dugu aztu behar herritarrak ere garrantzitsuak direla prozesu honetan. Elkartu zenean Alemania garrantzitsua izan zen, eta ondoren ere bai. Beraz, herritarrei entzun egin bertzaie. Eta hortik informazio oso baliagarria etorriko delako jakiteko transizio justu hori nola egin behar den. Haiek emango digute horren arrastoan, ir naiz pertsona egokiena energia berriztagarriei buruz hitz egiteko. Baina bai, esango nuke, Alemanian argi ikusten dela hori dela konponbidea. Esate baterako, gobernuak duen jarrera, CDUk duen jarrera, ba, egia esan, ez da beharaina sendoa garai honetan. Eskerrik asko, Koni. Eta planteamendu berdina Iker Casanovarentzat, euskal industriaren aldaketa, aldaketa estrukturala, karbono zero helburu. Zeintzuk dira Euskal Herria Bilduren proposamen nagusiak arlo honetan? Bai, esan behar da, Eusko Jaurlaritza historikoki, Euskadiko eskuinak historikoki apostu egin duela energia iturri guztien alde
berriztagarrien alde izan ezik. Hemen saiatu dira nuklearrak ekartzen, saiatu dira gazari sekulako protagonismoa emoten, petrolio eta gazoen aldeko apostua egin dute, baina egiaren orduan orain konturatzen gara aldaketa klimatiko hor dagoela eta berriztagarrietan Europaren atzekaldean gaudela, baita ere estatu espainolaren barruan. Euskal ekonomia termino makroekonomikoetan sendoa da, Europaren bataz bestekoaren gainetik gaude, barne produktu per capita eta renta per capitari dagokienez, esportazioetan ere bagara badaukagu superabita, baina ahuleziak eta ahulguneak ere baditugu eta dudarik gabe energiarena da hoietako bat. Portugal bezalako herri bat gai izan da iaz egun oso bat energia berriztagarriekin funtzionatzeko eta hemen ez gara gai ere 10%-a produzitzeko bide berriztagarrien bidez. Beraz, hor oso atzeratuta gaude eta erronka hau herri erronka bezala hartu behar dugu. Gaurkoz inork ez duelako dagoeneko ukatzen aldaketa klimatikoaren mehatzua eta horri egokitzeko eta horri aurre egiteko beharra. Zuek Europatik mugitzen zarete eta ikusiko duzuen nola inkluso eskumaren dokumentoetan eta literaturan aldaketa klimatikoari aurre egiteko beharra agertzen da. Hori da ezkerraren garaipen bat. Gauza da literatura beste gauza praktikan zer egiten den, baina pentsat teorikoki onartuta dago transizio hori egin behar dela eta Europar batasunaren instituzio bezala literaturare irakurtzen baduzu, ba Green New Deal edo transizio teknologikoa eta energetikoaren kontzeptuak dagoeneko ofizialak mainstream badira, eta beraz eskerrak lortu du beharraren inguruko ohartze orokor bat. Orain tokatzen zaiguna da koherenteak izatea eta aurrera eramatea benetan aldaketa hori bultzatuko dituzten prozesuak. Guk hemen hori ikusi behar dugu aukera bezala, ekoizpena bermoldatu behar den arren, baina ekoizpen esparru berriak agertuko dira, energia berriztagarriek ere atzean industria bat behar dutelako. Eta gu izan gaitezke industria horren partaidea eta bultzatu dezakegu gure ehun produktiboa beharko diren energia transizio horretan beharko diren sektoretan ere fuerteagoak izateko. Hori dudari gabe. Eta beste aldetik gure prozeso produktibo guztien nolabeteko auditoria energetiko bat egin behar dugu. Gure industria guztia orokorrean, baina gurean fuerteak diren sektoreek erabilpen intensiboa egiten dute, energiaren erabilpen intensiboa egiten dute, eta transizio propio bat egin behar dute, transizio orokorretatik aparte, sektore produktibo bakoitza bere auditoria eta bere transizio energetikoa egin beharko dugu. Azken finean, erronkaren tamainari erreparatuta, pentsatzen dugu herri akordio bat egin behar dela, lehen aipatzen zen eragile sozialen eta gizartearen parte hartzearen garrantzia, eta gu horrekin bat egiten dugu, herri paktu bat, herri itun bat egin behar da, azken finean, indar guztiak artikulatu behar direlako norabide berberean, eta uste dugu gobernuaren papera da lidergo aktibo bat jokatzea, akordio hori egin dadin, norabide partekatu bat diseinatzeko, eta norabide horretan behar diren baliabide ekonomiko, politiko eta sozialak mahai gainean jartzeko. Mila esker, Iker. Galdera bat planteatu nahiko nizuke, badakizu gero eta gehiago esaten ari dela teknologia adimentsuetan iraultza berria datorrela. Momentu disruptibo baten bezperan omen gaude, badakizu adimen artifiziala, digitalizazioa, 5G saren implementazioaren esku datorrena, ez? Eta transizio digitalaren eremuan ez genuke aipatu gabe utzi nahiko hau guztia, ez? Ikerkuntza eta garapena, industriala 4.0 bezalako kontzeptuak. Eskertuko nizuke minutu pare batean bada ere, badakit gutxi dela, baina eskertuko nizuke minutu pare batean honi guztiari begirada azkar bat ematea H. Bilduk nola ikusten duen hau guztia. Bai, hau ez da badatorrela, baizik eta dagoeneko hemen badagoen realitate bat, eta gaur egun industriari buruz hitz egitea, teknologia aurreratuak kontutan hartu gabe, ez dauka inolako sentidurik. Gaur egun, Euskal Herria bezalako herri txiki batetik, egin daitekeen planteamendu industriala, izan behar du, planteamendu industriala aurreratu bat.
China bera ohartu da bakarrik prezio merkeekin ezin dela lehiatu eta egin du sekulako esfortzua eta sekulako apostua garapen teknologikoa martxan jartzeko. Eta lehen aipatzen duen China eta Estatu Batuen arteko gerra komertzial eta politiko hoiek eta horren atzean dagoena da China eskuratzen ari dela lidergoa ere ez soilik prezio merkeekin baizik eta ere osagai teknologikoekin. Errealitate hoiek dagoeneko hemen daude. China gure barne produktu gordinaren bider 150 dauka, erraldoi bada, eta ala eta guztiz ere proportzioan gu baino gehiago inbertitzen du ikerkuntza eta garapenan. Eta hor, herri bezala daukagu beste aulesi estrategiko bat, lehen aipatzen duen energiarena, gure bigarren aulesi estrategikoa da ikerkuntza eta garapenan egiten dugun esforzu gutxi. Edozein euskal hiritarrari galdetzen badiozu bere industriaren osagai teknologikoagatik, esango zizun, puntan gaudela Alemaniaren pare, etengabe bombardatzen digute propaganda ofizialetik esaten ze aurreratuta dagoen gure industria, baina zoritxarez hori ez da errealitatea. Gure ekoizpenaren zati nagusia sektore teknologiko ertain eta bajuetan kokatuta dago, baita ere enpleguen gehiengoa, eta are larriagoa dena azken urteotan, herri bezala gure barne produktu gordinaren ehunekoa ikerkuntza eta garapenari dedikatua berantz doa. Lehen Europar Batasunaren bataz bestetik gainetik gaude, Europak aurreratu gaitu. Lehen aipatu dute, Txinak aurreratu gaitu. Beraz, atzean gelditzen ari gara, hila labizikoa den esparru batean, teknologiaren esparruan. Beraz, gure ustez, lehen energiaren arloan planteatzen nuen moduan, ikerkuntza eta garapenan ere, hila labiziko kotu bada gure industriaren txat, esfortzuak biderkatzea, onargarriak diren zifretara urbiltzeko. Eta gure ustez, zifra horiek dira, barne produktu gordinaren 103%, inbertitzea ikerkuntza eta garapenan, hori delako Europar Batasunaren gomendioa. Hortarako, energia berriztagarriekin bezala, proposatzen dugu herri akordio bat, industria bere aldetik, baina baita ere sektore publikoak, egin behar den guztia egiteko konpromiso hartzeko, gure inbertsioa ikerkuntza eta garapenan, barne produktu gordinaren 103%-ino heltzeko. Bestela, gure sektore produktibo guztiak arriskuan egongo zelako, presioetan ezin dugu lehiatu, eta lehiatu behar dugu teknologian, baina hortarako inbertsioak egin behar dira, eta ez badira egiten atzean geldituko gara. Eskerrik asko, Iker, oso interesantea. Bueno, eta honen bestez, saioari amaiera emateko, gustatuko litzaidake zuen ustez, eta ikuspegi orokor batetik politika industrial aurrerakoiaren ardatzak zeintzuk izan beharko lirateken aipatzea. Bina minutu daukazue horretarako, bina minutu, bezerez, eta koni hasi zaitezu oraingoan inporta ez bazaizu. Bueno, oso ondo. Nik ikusten dut, asko hitz egiten dela sare tekniko berriez, gardentasunaz, informazio kanalez, politikan, guretzat hori oso garrantzitsua da, Alemanian. Oso irekita egon behar dugu prozesu berrien aurrean, partaidetza ere funtsezkoa da nire iritziz, industria hitz egiten dugunean, industria 4.0 hitz egiten dugunean zehatz mehatz. Nik uste dut, nolabait arautegiak egin beharko liratekela gure energia kontsumoa arautzeko esate baterako. Baina hori ere arazo bat izan diteke, bestalde batetik. Zeren eta teknologiak ere zaintza edo vigilantzia handiagoa ekar lezake, eta nire intimitateak murriztu egingo da horrela, beraz bai, garatu egin behar dugu, 4.0 industria behar dugu, baina gardentasuna ere behar dugu aldi berean, niretzat hori oso garrantzitsua da. Eta bien bitartean, lanean jarraitu behar dugu. Nik uste dut, gizarteak gero eta digitalizatuagoa dela, eta industria gero eta digitalizatua dagoela, eta pentsatu behar dugu zer esan nahi duen hori jendearentzat, robotika ere hor dugu.
Baita ere teknologia berriak ere hor daude. Eta etengabe hitz egiten dugu gai horien inguruan, baina gauzak ez dira azken batean hain berriak egia san. Eta hori atzetik datorren zerbait da, baina atzetik ere dator pertsonen babesa, datu pertsonen datuen babesa ere bai noski, baita ere pribatutasuna, horren babesa, baita ere sistemak zer egiten duen, nik ematen dizkiodan datuekin. Beraz, nolabait ikuspegi egoki batera iritsi beharko genuke. Nik parte hartzen dut batzorde batean, zeinean gure taldea oso potentea den, oso indartsua den, eta nire iritziz defenditu egin behar ditugu pertsonen eskubideak gizarte digital berri horretan. Eta gainera garatuz joan behar dugu hau dena modu orekatuan. Hori iruditzen zait funtsezkoa momentu honetan. Eta Europa mailan oraindik ez gara gauzak oso ondo egiten ari. Nire ustez, oraindik ere gauzak gehiago egin behar dira. Koni oso puntu interesgarriak benetan, jarri duzunak mahai gainean. Zure txanda, Iker, ikuspegi berdina bateko Euskal Herritik. Ba, nire ustez, lehenengo hausnarketa da, politika publikoen paperaz, eta zoritxarrez Euskal Herrian edo Euskal Herriaren zationtan EAen, politika industriala hitz egiterakoan aldarrikatu behar dugun lehenengo gauza da gobernuak benetan sinestea politika industriala egin behar duenik. Eta orain arte badirudi gobernua liberalen artean liberalena izan dela gure gobernua eta Europan beste eskuinek konplexurik gabe egiten dituzten apostuak lidergo publikoa garatzeko sektore industrialen diseinuan eta planifikazioan hemen ez dira egiten. Inolako zalantzarik gabe bai Angela Merkelek Alemanian edo Macronek Frantzian badauzkate planteamendu ausartagoak eta badaukate asko zargiagoa zein izan behar duen gobernu baten papera politika industrialaren planifikazioan hemengo Jaurlaritza baino. Lidergoak ez du esan nahi dana egitea bere kabuz, baina bai asumitzea gobernuari dagokiola lanilduak markatzea, eragile guztien arteko etengabeko elkarrizketa elikatzea, bide horri bat era partekatu batean diseinatzea eta onartzea, ekonomia berez funtzionatzea, azken finean inertzia kontua da eta inertzia gortzen denean gauzak gelditzen dira, beraz gobernuari tokatzen zaio etengabe elikatzea, ba norabide egokian sektore produktiboak lerrokatzen direla. Eta hori da planteatzen duguna, planteatzen dugu baita ere transizio eta erronka teknologiko eta ekologiko eman behar direla, parte hartze zuzenaren erronka ere, bai langileen parte hartzea enpresetan eta baita ere gobernuaren parte hartze publikoa enpresen kapitalan, eta ez dauka hau denborazko, baina gustatuko litzake hitz egitea ere, emakumearen papera industrian nola indartu egin behar den, soldata arrakalaren gakoetako bat hor dagoelako, euskal industrian bakarrik 120 emakumeak dira, eta horrek esan nahi du emakumeak konzentratzen direla soldata bajuetan, bajuak dauden sektoretan, edo bestera batean esan da, emakumeak konzentratzen diren tokietan soldata bajuagoa daudela. Emakumeak txertatzea eta erakartzea produzio industrialera ere beste erronka estrategiko bada guretzat. Oso itxiera interesgarria, Iker, baina uste dut, beste saio oso baterako emango ligukela. Labur gelditu zaigu. Zorretan gelditzen gara orduan urrengorako. Bueno, ba, enbestez heldu gara, saioaren amaierara, eta gaurko honetan industria eta industria politika aurrerakoiak aztertu nahi izan ditugu, eta gurekin izan ditugu horretarako Cornelia Ernst, Die Linke alderdi alemaniarreko eurodiputatua, eta Iker Casanova, Gasteizko Parlamentuko Euskal Herria Bilduren parlamentaria. Plazerra izan da, eskerrik asko bioi, eta gure ikuslei ere bai, jakina. Zaindu zaitezte, eta nahi duzuen arte.